Asteburuko irudia da dudarik gabe, Alain Iriar, EH Baiko kidea, Ipar Euskal Herriko Euskal Hirigune Elkargoaren presidente izendatu dute. Arratsaldeon eta ongietorri deneri aldaketa biziki handia, Alain Iriar abertzalea, 17 bozen aldearekin nagusitu zaio Jean-René Etxegaray zentristari. Ipar Euskal Herriko Euskal Hirigune Elkargoaren presidente berria euskalduna da, ezkerrekoa eta abertzalea ezen sekulan olakorik ikusi. Alain Iriarrek 119 boz eskuratu zituen, 102 Jean-René Etxegaray orain arteko buruzagiarentzat. Lanera, segidan, binesker handi bat. Memento berezia, enintzen horren beha. Ordean eskertzen ditutene hautetxe guziak, eskoleriko hautetxe guziak, konfientzia egiten dautate. Nik presentatu dutene kandidatura, zentsu bat emanez, proiektu bat emanez herri elkargoko eta eskoleriko, eta errandut ere nola lanian haiko nizan beste hautetxekin. Elkargoan 222 hautetxi, lehen bozketan Jean-René Etxegarayk 98 boz eskuratu zituen, Alain Iriarrek 80, Peio Etxeleku kanboko auzapez jeltzaleak 58, eta eskuin muturreko ordezkari bakarrak bere boza bakarrik. Bigarren bozketan bere hautagaitza erretiratu zuen, Peio Etxelekuk ere bai, kanboko auzapezak errantzuen Alain Iriarren alde bozkatuko zuela, eta bere aldeko gehienek gisa berean jokatu zuten garaipena hiriburutarrari emanez. Bada proiektu bat, eta ere nik pentsatzen dut eta hori da importanteena, hautetxeak benen lekua hartu behar dutela berriz herri elkargo untan. Pentsatzen dut mezu hori igorri dutela ene kideek. Elkargoaren presidenta izendatua izan bezain laster eskua deneri luzatu die. Ni haiko niz beste hautetxe guziekin. Badakit arzen, elgarrikin eskualeriain egiteko, eraikitzeko. Hala, hori da ene lana, bestekin einen, ez du president batek dena eginen. 22 urte zuela hauteskunde bat galdu, dioenez ez du gaizki hartu, demokrazia baita, eta bozketa normalki iragan baita. Bere ustez, elkargoaren kudeak eta orain baino politikoagoa izanen da, eta geroak erranen du, hobeote den, eta zehardura izanen duen egitura berrituan. Buruzagi berriari 100 mezu igortzen dizkiote, Imanol Pradales lehendakariak berak zoriondu du. Ni gaur bizitzen ari naizena da amets bat. Alde batetik agerian uzten duelako Euskal Herria 3 probintzia baino askoz gehiago dela. Badira beste 3 probintzia hemen, Lapurdi, Baxe, Nafarroa eta Xiberoa. Eta niretzat ikaragarria da perspektiba historikotik begiratuta momentu honetan hemengo lehendakaria ezkerreko eta abertzale izatea. Garrantzitsua badena da, lurralde hontan elkarrekin egin behar dugula bidea, ez? Hori baloratu dugu joan den urteetan, horrek ekarri gaitu lurralde gisa onaino, eta gure ustez behar da anbizio gehiago, behar da Ipar Euskal Herriak behar du gaitasun gehiago, botere gehiago, politika publikoak eraginkorragoak izateko, ez? Alain Iriarrentzat lana hasi bertzerik ez da egin. Auquel nous sommes attachés. Garaipenaren biharamunean 76 urteko kontableoiak ohorea eta ardura aipatu ditu. Denengandik hurbil egon nahi luke, hamarkadetan jadanik erakutsi izan duen bezala. Lanean haiko niz besteekin dudarik gabe. Nik beste hautetxekin aintzinazin nahi dut hemengo politika publikoak. Asmoa bai, baina denboran hiri handietako hautetsi batzu elkargoaren kontra agertu ziren, orain bere buruzagitzan Euskal Abertzale bat ikusteak ez ote du arazorik sortuko. Nik tentsionea alderantziz ikusten dut. Gaiak ez zireraik mailan ezartzen, tentsionek gelditzen dira, ez dago badairik,
eta jendeak egoiten dira beren posizionetan. Eta nik pentsatzen dut alderantziz izan behar duela. Jende eta hotzetxe guziak bildu erdirera gure diferentziekin. Bakotsak badu bere historia, badu bere egiteko moldiak eta helburiak, eta horiek eta nik pentsatzen dut, bai errikipi handi edo ertainekoak elgarrekin izan behar girera. Dudarik gabe herri elkargoan, baita ere departamentuko hautetxekin, estatuaikin. Oreka gehiago bilatu nahi du kostaldeko hiri jendetsuen eta barnealdeko baserriguneen artean dezentralizazioa sustatuko du. Gure lanetan behar ditugu ere bai gizarte zibila, bai herriko jendeak urbila hazi, konprena hazi herri elkargoak ze ekartzen den eta ze ekartzen alduten herri elkargoari ere. Oren bateko elkarrizketan telefonoa jota jo aritu zaio, deiak mezuak gelditu gabe hegoaldetik ere bai. Nik pentsatzen dut, importantera lehenik elgar ezauzia, estudioen egitea, mena pentsatzen dut urgunago joan behar dugula. Eskoalegia eraikin nahi badugu, nik pentsatzen dut proiektuak elgarrekin eleman behar ditugula. Gauzak obratu. Presidente berriak erakunde berria aldarrikatuko du ere eskumen gehiago eta aurrekontu handiagoarekin. Eta gure bidea guk dugu eginen eta proposatuko ere estatuari, dudarik gabe gauza horiek guziek, memento batez estatuarekin trenkatzen dira, aintzinatzen edo ez, hasteko gogo eta eiteko eta bide eiteko pentsatzen dut importanta izain dela mandatu hontan. Euskara gehiago sustatu nahi du ere papateko itzulpena segurtatu zadibidez elkargoaren biltzarretan. Nahalak harrapatu beharko ditugu, hori ikertuko dugu, gauzak errestu behar dira, importanta baita eskolak ukandezan ere leku bat, ofiziala. Importantena menturaz ez da hori, importantena da eneduriko ahalak harrapa ditzaun eskolaren salbatzeko. Ikusiz ze estatutan den, herri elkargoak anitz egin du, urratsak egin ditu eta eskertzen dut lan hortan izan dienak, bai Jarrone Etxegarai eta Antion Kurutxari berezeki. Ondoko egunetan hiriburuko auzapez kargua utziko du 2001 hautatu zuten lehen aldiko. Apirilaren 24an elkargoaren exekutiba osoa izendatuko dute. Eta emankizun hau bururatzeko omenaldia orain Leila animatzaile zenari duela egun batzu hemen miarritzen zendu zen 80 urtetan eta joan den asteburuan bere azken egoitzara segitu dute. Urteetan Leila gauetako erregina izan zen, zenbait dantzalekurekin, hemen Lapurdiko kostaldean, ez ditxu Pariserat ere eman zuen, eta nazioarteko izarrainitzi ongi etorria eman zien hemen Euskal Herrian. Leila ez adiorik, gero arte baizik.